Hori nire bizitzen dara da.
pues tú tenés mi lista con matemática colana. Akitu barri da, eskolanetan ez dugu animaliarik nahi. Orain, mundu guztia lanean ez zaituzte, eta nik guelta ezerako, dena bukatuta, ekin lanari! Anita, be, ez duzu irakaslea hori gure sumatu. Bai, bai, lehia esan da, oso azkar eseretzen da. Nire aiteta, amaren garaiko irakasle bat ematen du. Eta bere atzetik joten bagara? Bale. Irakaslea ate arraro batetik sartzen da, eta gu bere atzetik joaten gara. Leku arraro batera iristen gara, ez da izoroitzen. Zer hau gametxa. Atxo txino zitzen eta gura ametxo gaizto egin. Kaixo. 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 Ikusi duzu elegi, ba? Bai. Bai. Eta uste dut ni naizela karnoar. Ba, ni uste dut euskaraldia dela. Benetan? Bai, euskaraldia da, eta bat bat dugu. Ez da, pentsatu ere, ez dugu horrelako egunik ospatuko, gure eskolan. Nola! Baina hori ospatu behar da! Euskara gure hizkuntza da, gure altxorra, bai ala bai ospatu behar dugu. Nazkatuta nago, unbe moko hauekin, bere ala ikusiko dute, zein den euren etorkizuna. Bi mila eta hogeiko azaroa iritsi da eta honekin batera euskaraldia. Erroko eskolan aho bizi, kuadrila batean gaude. Euskaraz gehiago gehiagotan eta gehiagorekin egiteko prest. Gonbidatu zure lagun, familia eta uso ideak euskaraz egitera. Jarri zure txapa eta izan aho bizi. Edo belarri prez! Azaroa iritsi da euskaraldia ere abizi belarri prez esperoan gaude hemen gaude euskararen arde erroko eskola betzegeteko prez. Thank you.
itxi hauek, nor naiz ez dakite, kurtsoa xeran daude, zer gerta daiteke. Eusta, kiso, dea fruta genio, txoro bitoero, gazupi perbero. Zapaltzea da bere
Sartu, sartu, amaiketakoa prest duzue. Eneko, ni zaude! Bai, bidai bat egin dut. Nola bidai bat, norestu duzu joan zarela? Ez dut oso garbi, baina uste dut herri ez ezagun batera. Dena osarraroa zen. Herrian ez zegoen inor. Baina, zer diozu? Ez zaude burutik sano. Ez ginen eskolan egon behar? Arrazoia duzu. Orduan non gaude? Eta beste lagunak? Begira, han urrote herria ikusten da. Gozen, askat! Zerrara, herri honetan jende asko zegoen. Oio entzun duzu, eh? Nondik etorri da? Uste dut handik etorri dela. Denak elkarrekin joango gara, ez? Bai, bai, lasai. Gerturatzen ari gara. Soinua beheko alde horretatik entzuten da. Zerbait? Norbait aurkituko dugu? Agian gure lagunak hemen gaude. Goazen ikustera. Eta zuek? Orain dela denboraldi bat hemen gaudela. Ez dakigu oso ongi noiz izan zen. Nola denboraldi bat? Zergatik hemen? Non gaude ba? Ez dugu ideirik, bapaten hemen agertu ginen eta ezin gara hemendik atera. Ez zaigu guri berdina gertatuko, ez? Lasai, azkar baituko zara. Ni hemen gustora nabil lagunen artean. Baina, zer egiten ari zara? Jaten ari da, bazkaltzeko gua da eta? Hemen ez dago ezer jateko, horregatik intsektuak eta inorean jaten ditugu. Zer aska! Nik hori dut jango. Horain eskolako fruta zagustara jango zenuke, Nik kaso narroko eskolako sukaldaria gozo prestatzen duan janaria jango nuke orain. Agian, eta erritik janaria bilatzen badugu? Janaria askotan bilatzen egon gara, eta ez dugu deus aurkitu. Gogotsu nabil, guazen egon artean janaria bilatzera. Imartxelu gizien eta zu? Nei nara, eta lagune. Alai, itxaso eta nara dute izena.
Eidurretan nian eta aintzeako guapoena gara. Zuek guapoak hori bai dela txiste ona. Utzi tontakeriak eta mugitu ipurdia. Begira ze etxe polita, hau nire lagun baten etxea da, guazen sartzera ea janaria duen. Ah, hau ez denakiken. Hau ez da ere. Hau ez da ere. Hemen ez dago ezer jateko. Guazen beste toki batera aukera berriak bilatu ditzagun. Aukera berriak. Zera ikusi pausu berdinak errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna haizearen norabidean. Puntu bati begira galtzen dugu ingurua eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Kasaltzen hasten dira euren biagoa zenean. Ausardiaren negoak astindu zegan aizeak lastantzen nau orain. Aldetara begira sentitu zingurua eta bertan dauden koloreak. Nire bide gurutzeak dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Eustakizo! Nor da hori? Ezagutzen duzu, eh? Gure eskolako irakaslea da, maltzurra. Gauza raroak egiten zituen. Jarraitu diezaiogun. Etxe honetan sartu da. Agian berari laguntza eskatu ez, pero lagunduko digu. Eustakizok, lagundu! Zu flipatzen ari zara ez digo inoiz lagunduko. Begira, leio honen atzean janaria ikusten da. Sagarrako oso gustora jango dut. Ni bitartean txokolate pixka bat lehiatuko dut. Begira laguna, gutun bat! Dela ematen du! Zer raroa, ez dut ezer ulertzen. Zer ari zarete ben egiten? Gozo zintzen ari gara, janaria ikusi dugu eta janariaren bilet zorri gara. Nire txera lapurtzera etorri zarete? Hemen ez da inor ikusten, ez dugu dinurik, ez dugu dinurik. Urkitu dugun gutun hori, janaria bilatzeko mapa bat, ez da izango mapa bat, ez? Ekarri, ekarri, eta atera mendik, hemen ez dago ezer uniketa. Baina, irakurtzen saiatu gara, eta ez dugu ezer ulertu. Agian zuk irakurri horko zenuke, abesti bat dela ematen du. Agian zuk abestuko zenuke? Nik irakurri, nik abestu. Erroi barriko kantu zarrek dioten bezala. Sagarraren, agarraren, puntaren, puntan.
Irakurri behingoz, favorez. Kaixo, Aizea, Naiara, Markel eta Kine gara. Eustakixok, arrapapapa. Horrela egin dezagun zumerantzio alotro karria. Entzun duz aimerantzia itza? Bai, euskaraz hitz egiten dute gure samoiak erabiltzen dituzte. Nik ezagutu nahi ditut. Beraiekin hitz egitera atera nahi duzue. Zer dio zue lagunak nire gatik primeran. Dios, se mostró cuadrilla, se susta eman diguzue. Nortzuk zarete, nondik zatozte, herrian ez egoen inor. Gua aspalditik hemen guden, eta zuek zer egiten duzuen, eh? Eneko eta ni erroko eskolatik gatoz, irakasle maltzur batek ona ekarri ziguna. Nola du izin irakasle horrek? Ez da elizango. Ez, ele oso jatorra da. Gainera, berarekin, hau irakita izan dezakegu janariz betea dugunean. Ni beti hamaiketakoetan Pamplona eta Madagaskar esaten dut. Baina nola du izena beste irakasleak? Eustakizo. Guk izen berdina duen irakasle bat izan genuen aspaldian. Esango dugu zebezenen izena, mese? No mese nire izena. No mese, egin ezak zozkaraz, gaur ez dela sagadete. Guri izenetaz ez gara horretzen, hortaz ezin dizuegu esan. Nola, ez da posible. Memoria ona nuela uste nuen, baina... Zuk ez duzu memoria ona inoiz izan, txotxolo. Zenbat da bibide sortizati bat eta horren karratuan. Utzi tontakeriak, uste dut nahiko lan dugola, zuen izenak ikertuko ditugu. Horretu, ezagutu berri dugun emakumeari, ahotxo berreskuratzen lagundu behar diogula. Egia. Tuko ilusioen deiarrak, ardezala indarra. Zure grinela izkora, kala zorrotzaz, errostuen borra. Dizkutuko ilusioen deiarrak, ardezala indarra. Zure grinela izkora, kala zorrotzaz, errostuen borra. Nireguak? Zuek herria ezagutzen duzu? Ez dugu herria ezagutzen eta gongaren denbora honetan herria utxik zegoen. Ziur zaudete herriko bazter guztietan arakatu dituzuela. Bitalde egiten baldin baditugu erresagor jitoka dugu behar duguna. Alai, itxaso, eta zuek bi eta herri nirekin gu mendi aldera joango gara. Ados! Izkutuko ilusioen deiarrak, ardezala indarra. Ozen mendi tontor horretara. Golden grand piano, my beauty focus EOU. My acres of a land that I've achieved. It may be hard for you to stop and believe, but for you, ooh, ooh, I'd leave it all.
Zer dira raro hauek, zutarak izango dira? Jateko balio dute, pozoitzak izango dira. Hemen ez daude landare pozoitza, baina nik ez nahi jakituna. Bai, bai, kontrolu gara jakituna. Aizu melontzio, ez ukitu hori. Belarroiek oso pozoitzuak dira. Ezin dugu gehiago, nazkatuta gaude, ezin dugu hemendik atera. Guazen ba, pentsatzera, guazen ba, borrokatzera. Borrokatzera. Horrela egotea, ez da bidezkoa, ezin du. Bateko morroi askea ez dena bezalakoa beldurrez, beldurrez, taminez, taminez bizi garata ta ez da sinisten, ez da sinisten, ez da sinisten horrela ematen du. Berandu dela ematen du, gau erortzear dago. Zortziak dira, guazen lau egiteko leku bat bilatzera. Mendira joan diren pertsonak, hemen gaudela jakingo dute, eh? Bai, bai, lasai moten. Zatea inore sartzeko. Zidira, hor paper bat dago! Zerbait bilatzen dago, baina alderantziz. Kristalen bat edo izpiluren bat beharko dugu, irakurri alizateko. Hola! Zatea hori itxin duzuen! Bai, bai, bai! Nor zara? Ni Pakita naiz, eta 85 urte ditut. Nire aizpa ikusi duzue? Ez dakigu zure aizpa nor den, baina andere batekin egon gara arestia. Ba hori izango da, nolakoa da. Josune du izena, eta aspalditik nabil bere bila. Desiotan nago bera ikusteko. Mendira etorri gara, sinabelar batzuk bilatzea. Zure aizpak laguntza behar du, hautsik gabe galditzen ari da. Ze osoak dauden, ze usain ona. Belarroiek ezin dira jan!
zergatik ez? Begiratu, besterik ez zu egin behar gure laguna nola dagoen. Loseko geratzen ari da. Ez naiz ongi sentitzen, zerbait errarra formatzen dut nire buruan, eta oinera ezin ditut nire tripak kontrolatu. Zuk agontze, oian zaitez komunera eta hartu denbora behar duzun egiten. Ni, zerbait ezake edanean, edo kontrolatzen ez dudanean, antzeko zerbait gertatzen zait. Lurra, tristura, haserrea. Pertsona guztiek ditugun emozioak dira. Emozio desberdinak sentitzea pertsona egiten gaitu. Zer itoroitzen eskolan emozioa no genituela? Bomba bat eta guzti egin genuen. Bomba, para bailar ez duzuna, bomba. Bomba! Baina, zer gertatzen da? Zertan ari zarete? Eneko bere so pertsonara egiten ari zen, eta eskailaratik erori da. Benetan, ezin zaizu bakarrik utzi, zenbat pazientzia eduki behar dute zure gurasoek zurekin. Zuek, lagunak, bilatzera joan, eta ni hemen Enekorekin geldituko naiz. Esnatu ematen du idea erori zitzula ongi zaude, eh? Bai, ezkez zora biatuta nabil matxet. Ki zora? Nola niten, nola niten. Zer diazu, txotxolo, zinatxo biatuko zara ala. Arrozo jadu, gimiket nahi. Ja, ja, ze farregarriak direla jokurri hauek. Bai, bai, hori da. Eta zergatik ez duzule nago esan? Nire lagunak beraien itzen eta ez ziren ez oroitzen, ez du nirea esan. Ez nuke beraien gaizki sentitu arazi nahi. Barkatu laguna, baina zerbait aitortu behar dizuet, joan dut izena. Benetan! Eta zuek binola deitzen zarete? Nik ez da, kit, I don't know my friends. Ni ez da. Ze poliglota zaude lagun. Tu bai zaude poni pinta. Poliglota izkutzu bat baina gehiago dakin pertsona bat da, txotxolo. Zen izenak zeintzuk dira jakin arte ez dugu atxeden hartuko, egon zaitzeste lasai. Pakita, zure laguntza behar dugu. Oroitu sendabelar batzuk bilatu behar ditugula Josunaren ahotsa berreskuratzeko. Lagunduko dizuet, baina promes bat egin behar didazue. Zuek gazteak zarete, mundu honen etorkizuna. Ez dadila gure hizkuntza galdu, gure kultura. Zaindu dezagun maite dugun hori. Noski baiet, euskalduna gara, eta arro gobe. Jozen naiz, guazen orduan denen artean sendabelarra jasotzera. Sartu, sartu! Santio Belarra, Asuna, Kamomila, Erromerua, Mantzanilla, hemen duzu denon artean prestatu dugun ziropa edo jarabea. Komenigarria da zerbait jatea lehenago. Josuneri emateko errikita nago. Ziur nago honekin ahotsa berreskuratuko duela. Pakita, gurekin etorriko zara? Animatu! Josune Kristo sorpresa hartuko du, zu ikustean. Bazen! Guerdi aldera elkartzen.
Barkatu, horrengo bat soa dago lastarruko dizut. Duela asko zugula momentu txobat hitz egiteko. Bai, eta duela asko ere ez dugula familia ikusten. Bai, familia asko falten botatzen dut, baina zurekin oso gustora egoten nahi. Josune, Josune! Itxin pizka bat, zurekin hitz egin nahi dugu! Josune, zenda behar batzuk ekarri ditugu zuretzat. Zenda beharrak egatzen duen, menetazko pare bat egar ekarri dugu zuretzat. Baina inara, zer egiten ari zara? Lagunekin besarkatzen ari zara? Egia, egia, zut besarkagari nahi. Besarkadak onak dira, nik asko gustoko dut. Goze zila gaude, ez duzu zerbait jateko izango, ez? Servilleta, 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 servilleta. Eskola egin genuen abesti abestuko dizuet. Receta, su caldaría gara, errotxe forneta. Agua receta, su caldaría gara, errotxe forneta. Agua receta, iñateria. Su caldaría. Dena prest, jada. Mantala eta zartaria. Azeitxura. Bai, bai. Guazen astera. Zukalaria gara, errotxe forneta. Hau errezeta. Zubasan asanguitza, zerrata pataia. Azen merienda. Zukalaria gara, errotxe forneta. Hau errezeta. Zukalaria gara. Egunero, Asunen bezero. Eskera hori! Janari oso hona zegoen, mila esker. Horain zen da beharrak hartzeko ordua duzu, Josune.
Paquita, non sartu zara orain arte? Berriz hitz egin dezaket, nola da posible? Irakurtzen hasi zinen gutuna irakurri behar dugu, ez baitu guzkuntzari ulertzen. Kaixo, Haizea Naiara, Markel eta Ekine gara, Eustakixok harrapatu gaitu, eta orain, Eidur, Martxel eta Enekoren bila joango da. Kontu zibili! Ez da posible, aiba! Martxel eta Eneko frontoian bakarrik daude, oazen gorrika beraien bila! Galdu, gure kultura. Maite dezagun, zaindu dezagun. Maite dagoen ane! Nazkatuta nago, unko gaurten. Ez da pentsatu ere. Zer egin darete baina egiten?